Ikusmiran han eta hemen. Urkiola parkearen erdialdera heltzeko erarik erosoena Durango eta Gasteiz batzen dituen errepidetik joatea da. Hau da parkea iparraldetik hegoaldera, erdi-erditik banatuta, zeharkatzen duen errepide bakarra. Urkiola Parke Naturala. Historia, tradizioa eta kultura. Urkiolako lehenengo ermita 8. edo 9. mendean data liteke. Mendeetan aurrera, Urkiola garrantzia hartuz joan zen leku estrategiko eta pasabide bezala. Erromezen premiei aurre egiteko eliza zabalagoak eta ospitale bat eraiki ziren, baina sute batek guztia erraustu zuen. Gaurko santutegia 19. mendearen amaieran hasi zen eraikitzen eta amaitu gabe geratu zen obra neoerromanikoa da. Aurreko eliza bota egin zen, 1870ean eraikitako dorrea zutik utzita eta oraindik ere zutik dirau. Urkiola Parke Naturala eratzen duten haitzek baliabide kultural, historiko eta arkeologiko garrantzitsuak dira. Eta balio natural eta paisajistiko handiko esparrua eratzen dute. Baliabide horiek, euren aldetik, urteetan zehar ahozko tradizio, mito, elezahar eta ipuin tradizio zabal bat sortu dute Urkiolaren inguruan. Urkiolan, artifizialki sortutako elurtegia dugu. Bertan elurra luzaroan mantentzen zen eta janaria kontserbatzeko erabiltzen zuten. Elizaren aurrean dagoen harri bitxi baten inguruan bueltak emanik bikotekidea eskatzearen tradizioa ere ezaguna da.